Aurrera gure ametsa dantza taldeak eginkizun berezia izan du aurtengo Samiletako jaietan. Izan ere urtero antolatzen duen Jalgi plazara jaialdia, jaien barruan sartu da. Joan zen urriaren 2 larun batean, arratsaldeko 6 aurrera izan zuten hitzordua urnitarrek dantza munduarekin. Aurten gonbidatu berezia ekarri zuten herrira aurrera gure ametsakoek, Kataluniako Esbarte Udal koma taldea hain zuzen ere. Talde honekin kultura elkar trukea egin dute urnetarrek. Esbarte Udal komakoek Ribes de Freser herritik etorri ziren eta dantza tradizionalari ekin zioten Gironakoek. Saromen eskaini ziguten dantzariek emanaldia aurrera gure ametsa dantza taldearen eskutik. Hori bai, ekitaldia galdu zutenek hurrengo egunean, baserritarren egunean, dantzariak euren saltsan ikusteko aukera izan zuten ere.